Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketatu izanen ditugu. Lehenengoa, Nafarroako Eskubide Sozialen Kartako Beñat Josue, eta ondoren Lohitzune Amatriarekin hitz egingo dugu. Bera, Mikel Zabaltza zenaren iloba da eta kazetaria. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Gaurko efemerideak ikusiko ditugu. 1933ko martxoaren 12an, Xabier Lizardi euskal idazle ezaguna hil zen. Gainera, 1956an, Liza Minnelli estatubatuar abeslari eta aktorea jaio zen. Horretaz gain, martxoaren 12an ere, 1959an, Rob Cohen estatubatuar zuzendari, ekoizle eta zine gidoilaria jaio zen. Eta azkenik gaurkoa bezalako egun batez duela 11 urte 2010an, Miguel Delibes idazle eta kazetari espainiarra hil zen. Jarrai dezagun gaurko lerroburuekin. Hirurogeita zazpi koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean, positibo tasa 3,5 dago. Arrotxapea eta Baltierran erregistratu dira 8 kasu. Nafarroko gobernuak aurrera egin du trafikoaren bide segurtasunaren eta espetxe osasunaren eskumenen transferentzietan. Nafarroak salbuespenak proposatu dizkio Frantziari inguruko biztanleentzako mugako pasabideen itxieran. Nafarroko gobernuko presidenteak bat egin du Nafarroko parlamentuak Mikel Zabaltzaren heriotza argitzeko egin duen eskariarekin. Nafarroko ikastolen elkarteak eta sortzenek kontseiluaren babesarekin kanpaina bat jarri dute martxan. Nafarroan bizi diren etorkinak gonbidatzeko euskara topaleku izan eta haiekin bidea egitera. Adin txikiko migratzaileen hezkuntza bizikidetzarako Rasmia proiektua aurkeztu du hezkuntzak. Nafarroko gobernuak omenaldi terrorismoaren biktimen Europako egunari. Iruñeko zezen plazan terrazak ezartzea aztertuko du Iruñeko udalean. Gaur ospatuko den COVID batzorde berezian udal taldek 2 proposamen jasoko ditu. Arrotu LGTBI zentroaren aurrekontuan 135 murrizketa egin dute Navarra Sumak, eta hori dela eta LGTBI mugimenduak protesta egin dute. Zabali dago natura sentitzea programan izen emateko epea, zeinak jarduera gidatua eskaintzen dituen ikastetxetatik hurbil dauden berdegunetan. Jarrai dezagun asteburuko agenda errepasatzen. Gaur, Haizearen egia film laburra eta Saharari buruzko solasaldia izanen dira Txantreako Euskaldunon biltokian arratsaldeko 7etan. Bihar, goizeko 12:30 familiendako ilargia antzerkia egongo da Mendillorriko Zibiboxean. Bihar arratsaldean, 5:30 yoga familiartean egiteko aukera izango da Txantreako Kirol eta Kultura elkartean. Jarduera 3 eta 12 urte bitarteko haurrei zuzendua dago. Gainera, bihar ere, Atarrabiako Kulturetxean, Pirritx, Porrotx eta Marimototxen amaren intxaurrak ikuskizuna izanen da. 2 saio eskainiko dituzte, bata 4:30 eta 7etan bestea. Eta sarrerak 5 euroren truk eskuratu daitezke. Gainera, bihar ere, ibilbedik kontzertua eskainiko du Katakraken. Beltxarga beltza aurkeztuko dute 2 saiotan, lehenengoa arratsaldeko 5etan eta arratsaldeko 7etan bestea. Larunbatarekin jarraituz, arratsaldeko 6etan Berriozargo entzunaretoan ilargiaren atzean antzerkia egonen da aurrentzat 3 euroko sarreraren truk. Eta bihar ere, arratsaldeko 7:30 Burlatako Kulturetxean Agoan taldearen kontzertu egongo da. Igandera pasaz, goizeko 12:30 Klikla Reztikla antzerkia egongo da Sarrigurengo udal karpan 3 urtetik gorako aurrentzat. Igande arratsaldean, 6etan Norazoaz Kalamiti antzezlana izanen da ikusgai Antsoaingo antzokian. Eta agendarekin amaitzeko, igandean arratsaldeko 6etan eta Txantreako Euskaldunon biltokian Lego 2 pelikula ikusteko aukera izanen da, lehenago WhatsApp bidez izena eman da. Gaurko komunikabideen azalak aztertzen jarraituko dugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, AstraZenecako txertoa 8 herrialdetan bertan behera geratu dela da, koagulazio arazoengatik. Argazkian, Ibai parkea hazi egin dela erakusten du. Horretaz gain, Kaparrosoko makrobaserriari argi berdea eman diotela jakinerazten du, baina baldintzekin.
baita Kongresuak egungo botere judizialaren kontseiluaren botereak mugatuko dituen legea onartu duela ere. Gai aldatuz, Nafar zaharrenak 11.700 urte dituela aipatzen du. Gainera, tuteran eraso egin dioten gaztearen adierazpenak ere jasotzen ditu azalean. Kirolarloan, Madril Athletic eta klub ingeles bat Osasunako juvenil baten atzetik dabiltzala nabarmentzen du. Bestalde, foru gobernuak terrorismoaren biktimen egunean egindako ekitaldiei eskuinak boikota egin diela ere jakinarazten du. Azkenik, 2016 urteaz geroztik Nafarroan 20 motorzale hil eta 111 larri zauritu izan direla azpimarratzen du. Eta bukatzeko, Iruñeko zezen plazan terrazak jartzeko proposamena aipatzen du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak, Europak Janssenen txertoa baimentzen duela dio, dosi bakarrekoa eta kunen entxeatu zena. Argazkiaren bidez, eskualdean ibai parkea hazi egiten dela iragartzen du. Horretaz gain, Nafarroak AstraZeneca txertoak ematen jarraituko duela jakinarazten du. Gai aldatuz, txantreako kezka nabarmentzen du, etxebizitetako lapurretak direla eta. Bestalde, Nafarroak hazkunde ekonomikoa espero duela jasotzen du azalean, eta hortaz, hazkunde aurreikuspenari eutsi diola. Azkenik, biktimen egunaren harira, batetik Iruñeak etaren 5 biktima omentzeko plakak jarri dituela aipatzen du. Bestetik, Navarrasumak Bildurekin ituna egitea lotsagabea delako ez duela ekitaldietan parte hartu jakinarazten du. Eta bukatzeko, Tomas Caballero Nafarrak etarrei egindako omenaldiekin amaitzeko eskatu duela jasotzen du azalak. Gararekin jarrai dezagun. Titularrak dioenez, Euskal Autonomia Erkidegoak azken postuan jarraitzen du jasotako 25.000 dosi kontuan hartu gabe ere. Argazkian, Fukushima gogorarazten du hamarkada bat geroago, tragediak bizirik dirauen honetan. Bestalde, Txibiteren esekutiboak ere Mikel Zabaltzaren heriotza ikertzea eskatu duela azpimarratzen du Garak. Eta Berter berehalako arriskuaz kontziente zela ere azpimarratzen du, eta hala ere ez duela neurririk hartu jakinarazten du. Azkenik, Dardara dokumentala saritzen da egunkari hau. Berria ikustera pasa gaitezen. Europako Batasunak Janssenen dosi bakarreko txertoa onartu duela da titularra. Argazkiaren bidez, Serret Belgikatik itzuli dela jakinarazten du. Bestalde, Espainiako Kongresuak hizkuntza gutxituen ofizialtasuna sustatzeko eskatu duela ere jasotzen du berriaren gaurko azalak. Gainera, Sirian bakerako lehiorik ez dagoela azpimarratzen du. Horretaz gain, piketeen gaineko aipamen espresua Espainiako zigor kodetik kendu dutela jakinarazten du. Eta amaitzeko, Naiara Diez saskibaloi jokalariari eskaintzen dio tartea. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, gobernuak asteazkenean trafikoaren transferentziari buruzko dokumentazioa jaso zuela da. Bestalde, Erroibarren Nafarroako gorpuzki zaharrena aurkitu dutela nabarmentzen du. Eta azkenik, datozen hilabeteotan, Iruñeko peinek beren lana berraztertu eta berrantolatuko dutela aipatzen du. Joan gaitezen orain gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, giroak hobera egingo du orduek aurrera egina ahala. Goizean, giroan nahiko goibela eta euritsua izango da. Euria txikia izango da orokorrean, baina ipar-ekialdean noizbehinka ugariago egingo du. Elurkotak behera egingo du eta 1200–1300 metrora egongo da. Arratsaldean giroak arintzera egingo du, atertuz joango da eta ostarteak agertuko dira, bereziki hegoaldean. Gauean, zerua hodei gutxirekin geratuko da eta eguneko temperatura minimoak orduan neurtuko dira. Barnealdeko zenbait lekutan izotza egingo du. Temperatura maksimoak 10 eta 14 gradu artekoak izango dira. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta gauean ahul eta aldakor geratuko da. Bihar, larunbat goizean, eguzkia eta hodeiak ikusiko ditugu. Eta arratsaldean giroak kaskartzera egingo du. Egunaren lehenengo partean hego-haizea ibiliko da eta eguzkitsu egongo da ia denean. Kostaldean baliteke behe hodeiekin tarteka hodeitsu egotea. Gainerako lekuetan zerua hodei gutxirekin egongo da. Temperatura maksimoek gora egingo dute, eguzkiaren eta hego-haizearen laguntzaz, eta 12–16 gradu artekoak izango dira. Temperatura minimoak baxuagoak izango dira eta barnealdeko zenbait lekutan izotza botako du. Egunaren erdialdeko orduetan haizea ipar mendebaldera aldatuko da, bolada oso gogorrekin kostaldean.
Arratsalde gau partean zerua hodeitsu geratuko da eta noizbehinka euri txikia egingo du. Egunaren bigarren partean tenperaturak behera egingo du. Eta igandean giro motela izango dugu. Zerua estalita egongo da lurralde osoan eta prezipitazio txikia egingo du, batez ere egunaren lehen partean eta Kantauri isurialdean. Horrekin batera, tenperatura maksimoak 9-12 gradu artean egongo dira, eta ipar-mendebaldeko haizea bizi ibiliko da hainbat lekutan, batez ere kostaldean eta Ebro ibarrean. Elurkota 1000-1200 metrotara egongo da. Beñat, zer moduz? Ondo, hemen, prest. Bueno, zu Nafarroako eskubide sozialen kartako kidea zara, ezta? Eta agian aldi guztu pixkat kontatu ez ze iritzi duzuen, orain Europatik etorriko diren funtsoiei buruz, Next Generation direlako buruz. Bai, bueno, badugu iritzi nahiko orokortu bat. Batez ere, aipatzekoa da, momentu honetan Europako funtsen inguruan dagoen gardentasun eza, dagoen okultismo estrategiko bat esango nuke, eta honen, nola erabiltzen duten nolabait, herri edo erantzun sozial bat ekiditeko, hori, ez dagoelako argi inkluso zer diren, no? Guk hor nolabait, dakigunaren artean argi ikusten dugu arazo larriena dela zein baldintzetan etortzen den diru iturri handi hau. Hor badagoelako pixkat, troikak Europatik ezarritako logika bat eta ikusten dugu helburuak behintzat izenez direla trantsizio ekologikoa eta kohesio territoriala eta horrelako hitz polit batzuk, baina gero nolabait ikusi dezakegu trantsizio ekologikoa eta kohesio territorialak gero praktikan zer esan nahi duten, sartuko garela imagino geroago, baina gero ere hauen baldintzak, nolabait ikusten dugu hor Nafarroko ez. Estatuko gobernuak hartu zituen edo sinatu zituen hitzarmen batzuk, batez ere lan erreformaren inguruan, langileen estatutuen inguruan, nola momentuz gelditu dituen eta ez duen intentziorik horiekin jarraitzeko, edo behintzat ez da ikusten horrelakorik, eta gero ere, nola Pacto de Toledo inguruan, pentsioen inguruan hitz egiten ari direna, eta nolabait badirudi prestatzen ari direla gerora etorriko denerako, no? Orduan guk hor pixkat atentzioa uste dugu jarri behar dela. Ez hainbeste dirua etortzean edo ez etortzean, baizik eta honek duen baldintza guztiekin. Eta gero hor ere, nolabait atentzioa ere deitzen digu, publiko eta pribatuen arteko harreman hori indartzeko badirudiela bideratuta daudela funtsa hauek, eta hor, nolabait diru publikoa gero elite ekonomikoetara eramateko funtsak direla, eta horretara daudela bideratuta. Orduan hori, okultismo estrategia horretatik gehi gero darion pixka bat usaina eta logika kapitalista horrek hori da pixka bat arreta jarri behar dugun puntuan. Gero sartuko gara, imagino zehatzago hitz egitera. Eta guzti honen aurrean, Nafar gobernuak ze paper jokatzen duela iruditzen zaizue? Hau ere ez dago oso argi, no? Pentsa dezakegu eta badaude gako batzuk ere hausnartzeko, baina hemen berriz ere kritikatzeko lehenengo puntua da gardentasun falta eta ez diakitea ez da zein den intentzioa, orokorrean eta zehatzean batez ere.
Hor aipatzen nuen, nolabait transizio ekologiko baterako bideratuta dauden funtsak badirela, beste gauza askoren artean, eta gero ikusten dugun nola transizio ekologiko hau materializatzen den HTA-ren obrak finantziatzeko, ubidearen bigarren fasea, Nafarroako ubidearen bigarren fasea bukatzeko edo egiteko, energia berriztagarrien izenean, baina makroproiektuak egiteko inolako fundamentori gabe eta gero energia hori inkluso saltzeko eta hemen bertan ez kontsumitzeko. Orduan, transizio ekologikoa hori baldin bada, badakigula ez dela, horrek edo zentzu horretan asko dago esateko. Gero ere ikusten dugu nolabait eta aipatu dudan bidetik, publiko-pribatuaren harremana eta nola Nafarroako gobernuak daukan dirua eta duen dirua eskuetan eliteei emateko asmoa duen, diru hori ez da Europatik atera den dirua, baizik eta mundua, Europa, Euskal Herriko gizartea langileek sortutako diru bat, gero haiek jasotzen dutena eta gero horiek jartzen dutena estatuen mesedetan. Baina gero diru hori guk sortutakoa, haiek gestionatutakoa, badijoa berriz ere eliteetara eta badijoa multinazionaletara edo enpresa handienetara, diru falta ez daudenak edo ez beste batzuk bezain beste. Eta hor ere, nolabait, haiek hitz egiten dute erresilientziaren inguruan, eta erresilientzia termino neoliberaletan uste dugu ez, logikamente erresilientzia hori, aurrera pausu hori, kolapsotik ateratzeko intentzio hori da justo, guk ere planteatzen dugu erresilientzia bat, baina beste termino batzuetan orduan badira guk planteatzen dugun pausua eta Nafarroko gobernuak eta Estatu Espainolak eta Europako Europako Batasunak planteatzen duten erresilientzia badijoa justo gure kontrara. Orduan, pixka bat hori agerian ustea eta gero ere, guk eskatzen duguna eta beti eskatu izan duguna eta eskatu izan dioguna bai Nafarroko gobernuari, izan da pixka bat gizartea entzutea, ahotsa izatea, sortzea mekanismo edo aparatu batzuk eragile sozial ezberdinekin kudeaketa sozial bat diruarena egin ahal izateko, eta hemen nire jarri behar dugu harreta, hori delako gure ustez garrantzitsuena. Eragile sozialak izatea aukera eta mugimendu sozialek izatea aukera diru honen gestio kudeaketa baterako. Eta uste dugu horrela, behintzat, ahotsa emanez hauei, dirua joango dela beste norabide batean eta gehiengo sozialaren mesedetara jarriko dela diru hori. Ez orain ikusten dugun moduan. Orduan uste duzu gizartea inplikatuta dagoela gai honetan eta kontziente dela egoeraz? Horrek ere deitzen dugu bastante harreta. Ze nolabait hitz egiten ari gara, Europar Batasunetik, ez dut esango historiakoa, ezakit, baina momentu oso esanguratsu batez. Non badago diru asko mahai gainean eta honek kondizionatuko du edo baldintzatuko du etorkizuna epe motzean eta epe luzean uste dugu. Hor ikusten ditugu nolabaiteko berdintasun edo konparatzen baldin baitugu 2008ko krisiarekin, ikusten ditugu elementu antzeko batzuk. Eta orduan gure sentsazioa da eta horregatik batez ere jarri gara lanean honekin, gizartean oraindik ez dagoela gaia pil-pilean, mailetan eta okultismoaren estrategia horretan ari direla negoziatzen eta badagoela bastante salduta dena eta horregatik uste genuen atera behar genuela itzaletik argira pixka bat honen gestioa eta honen kudeaketa eta honen helburu edo logikak. Eta orduan zure galderari erantzunez, nik uste badagoela kezka bat eta badagoela
zurrumurru bat, baina ez dagoela momentuz gizartean oso gai ordenean eta eztabaida publikoan ez dago, eta bada estrategia nahita egindako zerbait, bai komunikabide batzuetatik, bai gobernuetatik orokorrean. Eta zuen ustez orduan, zer egin beharko litzateke edo zeintzuk dira zuen eskakizun edo proposizioak funtsa hauekiko? Hor jakinda funtsak dauden momentuan gure proposamenak pisu gutxi dutela, dituzten baldintza guztiengatik edo imaginatzen ditugunengatik. Lehenengoa da argira edo argitasun pixkat eta gardentasun pixkat kudeaketarekin, helburuekin, eta esaten nuenaren bidetik bada pixkat gehiago, argitasun horrek gero eragile sozial, mugimendu sozial eta gizartea eta gehiengo sozialaren mesedetara jartzea pixkat haiek izatea aukera eta haiek izatea ahotsa hauen kudeaketarako, eta gizartean gaizkien dauden sektore horiei erreparatzea eta dirua horientzat joatea. Gaude kolapso momentu batean, eta dirua baldin badijoa gehien dutenentzat ez du zentzu handirik. Lehen esandakoarekin gainera, guk sortutako diru bat delako eta gizartean inbertitu behar den diru bat delako. Orduan hori izango litzateke pixka bat bigarrena, diruaren kudeaketa hori eta parte hartze hori herriarena, eta hirugarrena, joan behar da sozialera, lortu behar dugu honetatik guztiak ateratzea eta ez eliteetan jartzea dirua haien interesetarako manejatzeko. Orduan erreparatu behar diogu adibide batzuk jartzearren, osasun publikoari, zaintza sistemari, lan erreproduktibo guzti hori momentu honetan ja estatuak eta gobernuek ez dute kapazitaterik hauei erantzuteko, eta hori gelditzen da jendearengan, gizartearengan eta batez ere emakume eta neskengan. Arreta jarri behar diogu ostalaritzako langilei adibide bat jartzearren, gazteei dagoen langabezi tasarengatik, etxebizitzari, pertsona razializatu eta migrantei horreri erreparatu behar zaio, eta ez proiektu desarrollista txikitzaile horiei. Hori da, pixka bat guk uste dugun norabidea izan behar duela, baina guzti hori egin behar da sujetua diren kolektibo pertsonekin. Eta, aipatu duzu ez, gizartean informazio falta handia dagoela, eta partidu politikoen aldetik zein ari da izaten haien jarrera? Ikusi genuen nola Madrilen atera ziren aurrekontuak, eta uste dugu orain Nafarroko gobernuan badagoela aurrezko aukera bat, pixka bat horri buelta emateko, eta gestio eta kudeaketa ezberdin bat egiteko, jakinda nahiko baldintzatuta dagoela. Orduan, nolabait galdu genuen aukera baldintzak jartzeko Madrilen, galdu zen aukera baldintzak jartzeko Europan, orain mugatuak bagaude ere, asmoa izango litzateke baldintza horiei buelta ematea eta gehiago esan ditugun interesei begiratzen jartzea. Eta hori egitea posiblea da, errealista da, momentu honetan? Aurre arte ez dakigu posiblea den, imaginatzen dugu, tarte bat badagoela nik uste bai. Eta guk horrela uste dugu, bestela dena egina egongo balitz, ez ginateke igual orain hitz egiten egongo. Baina bai, daukagun aukera eta bestela kudeaketa hori hobetzeko, eta bestela gizartearen kontzientzia pizteko eta borroka edo gehiengo sozialak artikulatzeko horreri buelta emateko, behintzat horretan jarri behar gara. Kudeaketa hobeago bat posible bada saiatuko gara hobeagoa egiten, eta posiblez bada saiatuko gara, eta posible baldin bada ere, bai edo bai saiatuko gara gehiengo sozial bat artikulatzen, gizartearen sektore
zaurituenak pandemia honengatik beraien ahotsa ere entzunarazten, eta jarriko gara pixka bat bide horretan. Hori, kudeaketa hobeago bat edo ez egoten baldin bada ere. Ze badakigu margenak txikiak direla. Eta orain arte zuen proposamenek edo eskakizunek nolabaiteko erantzunik jaso dute? Gure eskarek. Bai. Ez, gu jarri gora orain pixkate honekin lanean, egon gara, hilabete batzuetan begiratzen, aztertzen pixkate nondik zijoan, eta momentu honetan interlokuziorik ez dugu. Ez Nafar gobernuarekin, gai honekiko, ez beste instituzioekin eta administrazioarekin orokorrean. Orduan, ez. Eta orain zuen partetik zeintzuk izango dira hurrengo pausoak edo erronkak horrela epe motzera? Bai, gure helburu nagusiena da esandakoa. Jendea mobilizatzea eta... Baikatu? Bai hori, gizarteari ez informazioa ematea edo gai honetaz hitz egiten hastea. Bai, administrazioaren lana dena guk nolabait egitea eta argira eramatea pixka bat honen kudeaketa eta kontzientzia sortzea gizartearengan. Gero lan egiten ari gara beste eragile batzuekin mobilizazio bat deitzeko, ahalik eta azkarren uste dugulako eta badakigulako honen gestioa edo honen margen hauek denboretan ere oso murriztuak direla, orduan gaude nolabait bi bide horietan artikulatzen erantzun sozial bat eta kontzientzia piztu nahian eta problematizatu nahian eta argia eman nahian funts hauen kudeaketa eta funts hauen logika helburu eta guzti horiei. Eta egoera dagoen bezala egonda, momentu hauetan nolako etorkizuna aurreikusten duzue? Bueno, etorkizuna horrela bada ez da izango onena. Bagento zen, pandemia aurretik krisi baten bidean, pandemia honek areagotu du eta azkartu du prozesu guzti hori eta nolabait ere balio izan die eliteei aitzakitzat. Krisi bat etorriko ez balitz bezala eta pandemiak sortutako arazo bat izango balitz. Baina gu bagenekien bazetorrela eta bazetorren moduan pandemiarekin hau areagotuko da eta honekiko magia handirik egin gabe badakigu krisi horrek edo krisi hori nork ordainduko duen. Eta hori da pixka bat ikusten dugun etorkizuna, baina beste aldean krisiaren aurrean batez ere ikusten dugu aukera daudela gehiengo sozial bat, artikulatu bat eta antolatu bat kontziente eta borrokarako green minimo batekin aukerak sortzeko, no? Eta hori da pixka bat egozten diogun helburua gure buruari. Erantzun hori sortu. Eta hori da pixka bat epe motzean, epe ertain eta luzean tokatuko zaiguna. Eta erantzuna ahal izatekotan, botere kuotak lortzen baldin baditugu, interlokuzioak lortzen baldin baditugu administrazioekin kudeaketa hobeak lortzeko, hori ere bada kartak bere ibilbide luzean egin izan duena eta apostua jarraitzen du egiten horretan, ahalik eta hobekien ateratzeko hemendik. Horrek ez du besteak entzen, ez dira kontrajarriak, orduan bi bide horietan ibiliko gara. Orduan, orain epe motzera zuen berri izango dugu, ez? Aipatu duzun bezala mobilizazio bat prestatzen zabiltzatelako eta saiatzen jendea kontzientziatzen. Bai, hala da. Oraindik zehaztu gabe, baina intentzioa hori da. Uste dugu badela
momentu ez dakit historikoa deitu, igual gehiegi izatea da, baina badela momentu bat non ezin garen geratu bulegoetan edo etxeetan edo lantokietan eta atera behar gara kalera pixkate erantzun hori ematera. Ez dakit, aipatzeko zerbait faltatu izan zaigun, ala bukatzeko mezu bat bidaltzea gustatuko litzaizukeen? Ez, nik uste basikamente dena bota dudala. Sin más, animatu jendea antolatzen diren gauzetaran parte hartzera eta informatzera batez ere. Mila esker, Beñat, gurekin hitz egiteagatik izango dugu zuen berri orduan. Mila esker zuei. Udalerrietako albistetara pasako gara. Atarrabian, gazteria arloko udako kanpaldiak antolatu dituzte uztailaren 26tik 29 zuhatzan 2004, 5, 6, 7 eta 8 urteetan jaiotakoentzat. Izen emat eta ordainketak martxoaren 11tik 18 egin beharko dira telefonoz eta gaztelekun informazio gehiago eskatu daiteke. Bestalde, Irisarri landera ateraldia ere antolatu dute apirilaren 9irako ostirala, 12 eta 17 urte bitarteko gazteentzat. Izen emat eta ordainketak baita ere martxoaren 11tik 18 egingo dira telefonoz eta erroldatuek 20 euro ordaindu beharko dituzte eta 40 euro besteek. Horretaz gain, gaur, penitentzia dokumentalaren emanaldia izanen da arratsaldeko 7etan kulturetxeko antzokian sarrera librearekin. Bestetik, bihar Pirritx Porrotx eta Marimototxen amaren intxaurrak ikuskizuna izanen da 4:30 eta 7etan kulturetxean 5 euroko sarreraren truk. Igandean, Gag Movie ikuskizuna izanen da 7:30 8 euroko sarreraekin. Eta agendarekin amaitzeko, datorren asteazkenean martxoaren 17an arratsaldeko 6:30etan Pago Justo pelikula eskainiko dute emakumeen zineforumaren barne sarrera librearekin. Iruñeko udalak berriz ere udaberrian abiatuko du Natura sentitzea programa. Haur eta lehen hezkuntzako ikasleendako ingurumen hezkuntza bultzatzen duena ikastetxeetatik gertu dauden parke eta lorategietan. Ikasturteko azken hiruhileko honetan ingurumen hezkuntzako udal lantaldeak 45 lantegi eskaintzen ditu. Xedea da naturarekiko lotura sendotzea eta hiriko berdegunei balioa ematea, horrela ikasleen ongizate fisikoa, psikologikoa eta soziala errazteko. Dinamiken eta jolasen bidez, parte hartzen dutenek bere auzoko parkearen bizitzan murgilduko dira. Nolakoa den ohartuko dira, nor bizi denan eta zeinen ongi pasa eta zenbat ikas dezaketen bertan. Ekimena Go Green Iruña proiektuaren barruan kokatzen da. Zeinak barne hartzen baititu, hirian garatzen ari diren edo garatuko diren klima aldaketaren kontrako ekimen guztiak eta datozen urteetako jarduketa ildoak zehaztuko baititu. Jarduerak asteazkenetik ostiralera eginen dira, apirilaren 12tik ekainaren 12ra, goizez, 9:00tik ordu batetara. Lekua zehaztuko da erreserba egiten duen ikastetxetik gertuen dagoen berdegunea kontuan hartuta. Hezkuntza etapa bakoitzarentzat jarduera mota bat diseinatu da eta ikastetxeetatik gertu dagoen berdegune batean garatuko da. Haur hezkuntzarako gure lorategiaz jabetzen proposatzen da eta lehen hezkuntzarako aldiz 2 proposamen diseinatu dira. Lehenengo eta 3. mailako ikasleentzat lorategi bat baso gazte bat alda eta 4. eta 6. mailakoentzat eskolatik gertu. Gidatutako jarduera bakoitzak aldez aurretiko jarduera bat eta ondorengo bat izango dute eta biak ikasgelan eginen dira. Guztiak bere hezkuntza etapari egokiturik daude eta behar beste neurri hartu dira osasun egoera bakoitzean segurtasuna bermatzeko. Taldeek gehienez 25 lagun izanen dituzte. Eta bukatzeko, ETAk Iruñean eraildako Francisco Berlanga, Maricruz Joldi, Antonio Conejo, Fidel Lázaro eta Manuel Lópezek omenaldi plaka bana jaso dute atentatuak izan ziren tokietan. Ekimen hau udalak eta Anbitek Iruñean etaren biktimen memoria duintzeko sinatutako hitzarmenaren barruan kokatzen da.
moduz? Kaixo, ongi. Ongi zaude? Bai, bueno, egun nahasiak dira, noski, jendeak imaginatuko duen bezala, baina, bueno, ahalik eta hoberen eramaten saiatzen gara, eta egia esan pozik gaude, bueno, Mikelen auziak berriro hartu duen oihartzunarengatik, ez. Eta zuri hasiera batean proposatu zizutenean, familiari ez orokorrean, dokumentala honen ideia eta parte hartzearena, ze nola jaso zenuten hori? Jo, hasieran ez dakit, sinesgaitza iruditzen zitzaigun, ez? Gure Osabaren historia etxean beti, oso etxekoa izan dugun historia bat, ez? Pantaila handian ikustea, noski, ni gaztea naiz eta nik ez ditut bizi izan kasu honek bere garaian Euskal Herrian sortu zituenak. Horregatik, nik beste ikuspegi batetik bizi izan dut guzti hau, eta egia da orain dokumentala atera dela, hartu duela berriro orduan gaiak hartu zuen kutsu hori, ez? Herriak aldarrikatu zuen zerbait izan zela, egia aitortzearena, torturatua hil zela aldarrikatzearena, eta orain berriro gertatzen ari da hori. Eta hasiera batean, beldurra genuen nolabait beldurra erakusteari ez nola bizi dugun guk pertsonalki gertatutako guztia, baina nik uste dut gauza positiboa izan dela, hain zuzen esan dizudan horregatik, eta gero ere maila pertsonalean ere bai, irakatsi digulako honekin bizitzen, noski, bizi osoko prozesua da hori, baina dokumentalak behartu gaitu berriro hitz egitera, nire kasuan 10 galdera gehiago egitera, eta askotan, kostatzen zaigu hori egitea, eta behartuta sentitu gara, baina positiboa ere izan da, ikasi dugulako ez, zama hori nola eramaten kudeatzen. Eta espero zenuten halako erantzuna izatea eta gero hainbeste gauza sortzea honen inguruan? Zerbait espero duzu, baina horrenbestekoa egia esan, nik behintzat ez, eta esan dizuan bezala oso pozik gaude izan duen erantzunarekin, zinema aretoetara jende asko gerturatzen ari da, eta hori oso gauza positiboa da, bai dokumentalarentzako, baina baita auziarentzako ere, ze azkenean dokumentalak guk azken 35 urte hauetan aldarrikatu duguna kontatzen du, hau da egia, zer den gertatu zena, Mikel Zabaltza atxilotu, torturatu eta hil egin zutela, eta 20 egunera bota zutela Bidasoa ibaira, sekulako bertsio ofizial trakets eta nahasgarri bat eraikiz horren inguruan, ez? Eta horixe kontatzen du, eta jendeak hori jakitea gauza garrantzitsua da, eta gehien bat gaztei begira, ez? Belaunaldi berriei begira, orduan bizi izan zuten, gogoan izanen dute, noski horrek sortu zuelako zalaparta ikaragarria, greba orokor bat ere egin zen honen kontura, gauza handia izan zen, eta jendea inplikatu zen honekin, baina, belaunaldi berriek segurazki ez dute jakinen, agian Mikel Zabaltza entzun, eta ez dakite ze gertatu zen, ez? Agian honi esker hori hor mantenduko da, eta argia, auzia argitzen ez den bitartean, garrantzitsua da hor mantentzea, ahazturan ez daltzea, ez, auzia. Gainera baita ere, ez, garai haietan Guardia Zibilaren goi karguak ziren Perote eta Gomez Nitoren audioak argitaratu dira, eta horrek ere imaginatzen dut ez zuentzat asko esan nahiko duela. Bai, egia da guk eta jendeak orokorrean ez ezagutzen zuela zer esan zioten elkarri, 1986an El Mundok argitaratu zuelako transkripzioa, ez, idatzirik izan zuten elkarrizketa hori, baina entzutea beste gauza bat da. Ze hor nabaritzen duzu ze naturaltasunez hitz egiten duten torturari buruz, eta horrek agerian uzten du tresna eta mekanismo sistematikoa izan dela herri honetan, eta hori entzutea gogorra da, familiarentzat noski, baina noski audio hori kaleratu zenean, guk entzun genuen duela pare bat urte dokumentala egiten ari zirela eskuratu zuten eta erakutsi ziguten, eta gogorra da, eta gehien bat
ez duelako bakarrik gure osabari buruz hitz egiten, Lasa eta Zabala ere aipatzen dituzte, beste tortura kasu bat ere aipatzen dute hor tartean, eta hain zuzen hori erakusten du, ez, sistematikoa izan dela, biktima gehiago utzi dituela torturak, eta gure osabarena adibide bat baino ez dela, eta hori ere aldarrikatu behar dugu. Nafarroan esate baterako, Euskal Memoriak egin duen ikerketaren arabera, 1000-tik gora dira torturatuak, eta horiek ere behar dute aitortza, egia, erreparazioa, eta tamalez bide zaila dute. Eta berez, ez aipatu duzun bezala, hau transkripzioa 1985 atera zen, baina ez den froga bezala balio izan, ez zuen balio izan. Ez, auzi honek judizialki bide laburra izan du, egia esan, 2 aldiz zabaldu da. Lehenengoa gertatu zenean, froga nahikorik ez zegoela ondorioztatu zuten, eta itxi egin zen, eta El Mundok argitaratutako transkripzionen arira eta bestelako informazioaren arira berriz zabaldu zen auzia. Hor bazen esperantza puntu bat, ez, baina azkenean 2010 urtean erabaki zuten ixtea, eta horrela dago. Audio hauetan ez da frogatu zeintzu horietako bat aipatzen dugun hori zenik, ez, eta beraz, eta kalitate nahikoa ez zuela ere aipatzen zuten, arrazoi horiek direla kausa, ez zuten probatzat onartu, baina jendeak entzun du, herriak, gure erakundek entzun dute, zer den esaten dutena, eta horrek proba gisa ez balio izatea gauza asko esaten ditu, ezer ez esan gabe, ez, gauza gogorra da egia esan, eta orain ze gertatu daitekeen, guk esperantza badugu, eta estatuko fiskal nagusiak esan zuen, ez, adierazgarria baldin bada audioetan esaten dena edo aditzen dena, bada aztertuko dutela kasua berriz irekitzea edo ez, hori esan zuen, baina orain guk ekitea nahi dugu, ez, esatea ongi dago, baina egizu zerbait. Ez, hitzetatik ekintzetara pasatzea. Hori da. Dena den, honen arira, Nafarroako parlamentuan ere babesa izan duzuez, eta berez kontua Europar Parlamentura ere iritsi da. Bai, audio hauei lotuta sortu da zalaparta, berriz ere hor lehenengo lerroan dugu gaia, eta hori gauza positiboa da. Gehien bat, memoriaren ikuspegitik ez, nolabaiteko herri aitortza bat ere ekartzen digulako horrek, eta Nafarroako parlamentuak egindako adierazpenaren ondotik egia da, babestuta eta hunkituta sentitu garela, erakusten duelako orain inork gutxi babestu dezakela Guardia Zibilaren eta orduko Espainiako gobernuaren bertsio ofiziala, ez? Jendeak ez duela hori sinesten, eta hemen ikerketa bat behar dela esaten duten ahotsak gero eta gehiago dira, eta gero eta kolore gehiagotakoak. Orain horixe da falta dena, ekitea, egitea benetan zerbait, eta guk badak ez dugu zehazki ezagutzen zer den esate baterako, Nafarroako gobernuak edo parlamentuak egin dezakeena, baina seguraski bidea badute presionatzeko edo estatuko sekretupean dauden dokumentu horiek desklasifikatzeko eskaerak egiteko, dena delakoa horretan ez gara sartzen, bidea segurazki beraiek jakinen dute zein izan daitekeen, ez, kasu bakoitzean, baina ekitea eskatzen diegu. Argitzeko benetan ze gertatu den eta benetako aitortza bat izateko egi judiziala behar dugulako hau epaitua izatea eta justiziaren bidetik ere egia aitortzea. Horiek dira, ez, familiaren eskakizunak? Bai, azken finean, niri iruditzen zait batzuetan errepikakor ere suertatzen garela honetan, ez, gure aldarrikapenetan, gehienek berdina aipatzen dugulako, ez, egia, aitortza, erreparazioa, memoria, eta berriz ez errepikatzeko bermeak. Baina, behin eta berriro errepikatuko ditugu, naiz eta errepikakorrak izan, ez, hori delako nahi duguna, eta kasu honetan, eta audioei lotuta sortu den, zalaparta honekin,
justiziaren bide horri, ez, erreparatzen diogu gehien bat, hor jarri dugu azpimarra, benetan hortik iritsiko direlako gainerakoak. Eta, bueno, egia da, memorian eta gauza asko egin direla, eta herriaren babesa horri izan dugula beti, 35 urte hauetan guztietan egin zaio omenaldia Mikeli, eta hor izan ditugu hainbat eta hainbat lagun, beti gertatutako egi hori Aitor dadina aldarrikatzen, eta hori hor dago, baina justizia behar dugu. Eta gertatutako guztiaren ondoren, oraindik sinisten duzuen justizian? Bueno, uste dut galdera zaila da, egia esan erantzuten. Ez badugu justizian sinisten zegeratzen zaigu, ez? Saiatu behar dugu bide horretatik ere, halako auzi honi esandakoak, ez? Eskuratzen, egia, justizia, aitortza, erreparazioa horiek nolabait bereganatzen, izan ere, auzi honek eta gainerako tortura kasuetan badira erantzuleak, badira ardura politikoa dutenak, eta oso tristea litzateke gure herri honetan, ez, horiek nolabaiteko horiek zeintzuk izan diren aitortu gabe, ez, aurrera egitea historiak gure herrian. Oso tristea litzateke. Nola eraikiko dugu bizikidetza, ez badugu aitortzen herri honetan ze gertatu den eta nork egin zuen hori, ez? Egun hauetan, aurrekoan badakizue manifestazio bat egin zela, tortura ikertu dadin eskatzeko, hor Nafarroako torturatuen sareak hartu zuen hitza, eta horri esker izan dugu egun hauetan torturatuak entzuteko aukera, eta batek baino gehiago aipatzen zuen, ez zituela bere torturatzaileak kartzelan ikusi nahi. Ez dela hori nahi den justizia. Hemen beste gauza bati buruz ari gara, ez? Ari gara errelatoaren bataiaz, bizikidetzaz ari gara, eta horretarako erantzuleak zeintzuk izan ziren eta ardura zein duen argi adierazi behar da, eta justiziaren bidetik hori gertatzea nahiko genuke. Dena den, ez, Madrilen defentsa ministroak agerraldia egin behar zuenean nolabait azalpenak emateko, azkenean atzera bota zen agerraldi hori, orduan oraindik ere trabak badaude. Bai. Zalantzarik gabe badaude eta badira asko, ez dutena nahi honi buruz hitz egitea, ez, eta deseroso sentitzen direnak halako mezuekin, hortxe jarraituko dugu, tenkatzen eta borrokatzen azkenean hitz egin dezaten. Eta zuen iritziz nork eman beharko dituzke azalpenak? Egungo gobernuak aipatzen du, ez? Beste legegintzaldi batzuetan gertatutako aferak direla eta ez dela bere kontua hau, baina hemen erantzule politiko batzuk badira, gure kasuan, Mikel Zabaltzaren kasuan PSOE zegoen gobernuan, eta alde horretatik alderdiak badu zer esaterik, ez? Naiz eta orain hor buru direnak ez izan ordukoak. Nik uste dut hor badutela ardura puntu bat alderdi bezala, eta hori aitortzea ez legoke bat ere gaizki, egia esan. Eta zuek aurrerantzean zer egiten jarraituko duzue? Borrokan jarraituko dugu, aipatu dizudan bezala, nik uste dut dokumentala oso tresna garrantzitsua dugula orain, dokumentu bat dugulako, dokumentu idatzi bat ikusentzunezkoetan, hori bai, kontatzen duena gure egia, eta gu horrekin joanen gara. Egi horrekin, eta noski herriak ematen digun babesarekin, behar dugun tokietara eskatzeko aipatzen ari ditugunak, ez? Eta gari garenak hartuko. Gaur ez, adibidez, zure izebak parlamentuan izan dira, orduan jarraituko duzu ere pixkatez, horrela
administrazioarekin eta instituzioekin imaginatzen dut ez duen eskaerak helarazten. Hori da, bai, audioen kontura sortu den honekin adierazpen instituzional, aho batez onartutako adierazpen instituzionala jasotzera joan dira, eta noski bide batez probestu dugu aukera, Nafarroako Parlamentuari ere gure eskakizunak helarazteko eta aurrekoan aipatzen genuen hori, hitzetatik ekintzetara pasatze hori ere Parlamentuari eskatzeko, egin dezala bere eskuetan dagoen guztia ikerketa hori abiatu dadin eta posible bada auzia zabaldu dadin. Eta aipatu dugu ez dokumentala momentu sarrera ona izaten ari dela, nahiko jendeari dela gerturatzen ikustera, eta ikusi ez duen jendeari zer esango zenioke edo zergatik animatuko zenioke dokumentala ikustera? Bueno, ordukoa bizi bazuen eta baldin badaki zer gertatu zen, gomendatuko nioke berriz ere, piztuko diolako orduan sentitzen zituenak, ez? Eta gogoraraziko diolako zergaitik den garrantzitsua borroka honetan jarraitzea eta zergaitik jarraitu behar dugun, egia hau aldarrikatzen, ez? Gertatutakoa aldarrikatzen, bertsio ofiziala betierekoa izan ez dadin. Eta belaunaldi berriei jakin behar dugulako ze gertatu den gure herri honetan. Azkenean, gure diskurtso ofizialean ez dira hemen gertatutako gertaera guztiak kontatzen, asko isilpean geratzen dira eta torturarena da kasu horietako bat, eta honen bitartez jakinen dute ze gertatu den eta zergaitik den auzi hau orain zergaitik azaltzen ari den, prentsan, eta zergaitik ari den jendea honengatik borrokatzen. Ez dakit, bukatzeko zerbait gehiago aipatzea gustatuko litzaizuken, ala mezuren bat bidaltzea, ala bestela gehituko garez ikusten ea ze norabide jarraitzen duen auzi honek eta ea ze gertatzen den. Besterik gabe probestuko nuke eskerrak emateko gurekin izan diren guztiei, asko eta asko izan direlako azken 35 urte hauetan auziarekin bat egin dutenak modu batera edo bestera, baita dokumentala egiterako orduan ere, asko izan dira diru laguntza jarri dutenak edo laguntza fisikoa, beste mota batetakoa, eta egia esan horiei esker ere gaude orain gauden une honetan, hortxe mantendu delako gure aldarrikapena urtetik urtera eta horiei eskerrik asko. Mila esker, Loitzune gurekin hitz egiteagatik. Zuei. Hurrengora arte. Hurrengora arte, bai. Gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker hori egoteagatik eta asteburu ona pasa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.